Idoia Mendia, egunon. Egunon. Errenta irregularren gaineko dekretuaz galdetu nahi dizute zer baino lehen. Dekretu hori mahai gainean izango baitu gaur Bizkaiko Foru Aldundiak. Gobernu bileran PSek formalki eskatuko du dekretua erretiratzeko? Bueno, guk oso argi esan genuen, guk akordatu genuela alderdi jeltzalearekin erreforma fiskal bat, bi alderdiok ados egon ginen gai hortan ez sartzea eta kanpoan ustea erreforma fiskalaren barruan. Eta, bueno, nik uste dut ezbetetxe bat izan dela, akordioaren ezbetetxe bat Bizkaian eta Bizkaiko alderdi sozialistaren arduradunak eta baita ere aldundian esertzen direnak, ba, eskatuko dute gaur formalki kontseiluan hori nolabait kentzeko, ez? Erretiratzeko alegia, aldaketa hori, ez? Baiz, bueno, guk gauza bat argi daukagu, fiskalidadea berdina izan behar da hiru lurraldetan, hori beti defendatu dugu, harmonizazioaren aldekoak gara, eta uste dugu fiskal erreforma azkenengoa egin genuena emaitza onak ari dela da ematen, eta errebizioa geratu ginen, eta akordioan horta hori oso argi ipintzen da, izango dela 2020an, hau da, urrengo urtean, Foru Aldundien eskutik, Ogasun sailaren eskutik, aztertze sakon bat egin, eta ikustea, ba bueno, ia zer nolabait aldatu behar da edo ez, baina nik uste dut zintzontasun eza egon dela Foru Aldundian, Bizkaiko arduradunaren aldetik, Ogasun edo aldun nagusiaren aldetik, hori eramatea abuztuan eta tekstu oso kriptiko bat erdian sartuta 60 orrialdeko dekretu batean, ez? Dekretu horren asmoa zen erregalamenduaren modifikazio txiki bat, eta ez fiskalidadearen norma forala aldatzea, ez? Gauzak ezberdinak dira, eta zentzu horretan, bueno, guk oso argi jokatzen dugu gauza hauetan, eta argi esan dugu, eta horrezegaitik, ba, bueno, Bizkaiko arduradunek nire alderdikoek, eskatuko dute baita ere formalki, eta aurpegia emandaz, kontseiluan, ez? Nik uste dut hori behintzat kidearen aldeko, bien kideen aldeko eta arteko harremaneak argiak eta zintzoak izan behar dira, ez? Ala ere, eta zintzotasun ez aleporatzen diezun arren, esan behar da, gobernuko bilera hartan onartu zela buztuan, baina zuen foru diputatuak ere onartu zuela. Bueno, baina azaldu egin dut, ez? Eta eurak argi esan dute, eta esan dute orain dela egun batzuk, errore bat izan zelaz, ez zutela ikusi, benetako alkantzea tekstu kriptiko horretan, ez? Eta hori, ba, ulergarria da, nik irakurri nuenean orain dela egun batzuk, ba, baita ere, lehengo eta behin da, apurtzu bet, harrigarria, ez? Olako jokoetan jokoak egitea, ez? Ze nik uste dute nahiago da politikan aurpegia ematea eta argi esatea, ez? Nahi dugu hau egin eta zuek ados zaudete. Ze nik dakidanez, erreforma fiskala alderdi bien arteko akordioa zen, guri ez digute galdetu eta nik uste dut PNV-ko arduradunei ez da ere. Orduan nik uste dut benetan ez dela zintzotasunez jokatu Foru Aldundian. Nik uste dut alderdiak jokatu dugu argi eta garbi, ez? Eta akordatu genuen erreforma fiskal bat, aurrera eraman dugu, defendatu egin dugu gainera, eta ados gaude urrengo urtean berpensatzea eta azterketa sakon bat egitea. Orduan nik uste dut, fokoa ipini behar dela Bizkaiko Foru Aldundian eta Bizkaiko Foru Aldundiko arduradunen batzuetan, ez? Ea ondo ulertu dizudan, ea jotan ere irudipena daukat EAJ-arekin ez daukazula haserrea, baizik eta Bizkaiko Foru Aldundiarekin dela haserrea, EAJ-an ere gaizki hartu dute, Bizkaiko Foru Aldundiaren mandako urratsa? Nire harremanak Euskadiko Alderdi Sozialista bezala eta Eusko Alderdi Jeltzalea bezala Euskadiren partetik, hau da, Andoni Ortuzarrekin, askotan hitz egin dugu, uda osoan eta iraia honetan, Alderdi Popularraren eskaera oso argia zen aurrekontuak aurrera ateratzeko, ez? Eta guk biok hitz egin genuen eta ados ginen
ezetz esatea, ezen tokatzen eta nahastea zen gainera, ezen gobernuaren eskumen alde batetik eta gainera ezen tokatzen. Ezin duzu fiskalidadea denbora guztian egotea hor reformak egiten, baizik eta zuk rekorrido bat eman behar diozu eta ikusi behar duzu eta gero aztertu ia ze emaitzak ematen ari den. Bai. Orduan, bueno, zentzu horretan, nik uste dute izan beharko dela ba, Bizkaiko alderdi jeltzalea edo Euskadiko alderdi jeltzalea baita ere bere ikuspuntua azaltzea, nik azaltzen dut gure ikuspuntua eta zer eskatuko dute Bizkaiko arduradun politikoak foru aldundian. Ez? Eta zuzenketarik ez palego, Bizkaiko foru gobernuaren partetik, ez palego zuzenketarik? Bueno, ez dugu aurre ikusi behar, ez, jasoko den. Lehenengo goazen pausoka ikusten eta planteatzen gauzak, ez? Eta esan dudan moduan, ezen erreforma barruan egon hori, alderdi bien arteko akordio bat izan zen erreforma fiskala, eta ez digute konsultatu erreforma hori egiteko. Orduan, bueno, nik argitasun osoz hitz egiten dut honi buruz, eta bueno, ba, beste galdetu baita ere, ez, eta gaur planteatuko dute tokatzen den tokian, ez, eta da kontseiluan. Hauteskunde errepikapena egingo dela jakin ondoren erabaki du bestalde Iñigo Errejonek hauteskundetara aurkeztea, Más Madrid erkidego mailako plataforma hori hainbat bueno, beste hainbat lurraldeetan esaten ari dira zirkunskripzio handienetan aurkezteko asmoa duela. Espero duzu Euskal Autonomia erkidegoan ere aurkeztea? Bueno, a ber, euren aukera izango da, ez? Oraindik ez dute erabaki, baina bueno, demokraziaren jokoa hori da, ez? Kezkatzen zaitu? Ez nau kezkatzen. Begira, nik bost urte daramatzate idazkari nagusi bezala Alderdi Sozialistan eta pilo hauteskunde egin ditut, ez? Eta, bueno, nik uste dute joko politikoa hori da, eskenatoki politikoa oso variablea da, azkenengo urteetan ikusi ditugu ba, pilo alderdi hauteskundetan, eta emaitza ezberdinekin, errekorrido ezberdinarekin, bueno, ikusiko dugu, nik uste dute, garrantzitsuena da, nire ikuspuntutik, alderdi sozialista izatea emaitza kontundente bat, argia eta bueno, hauteskundea pasata gero, azaroaren 10a pasata gero, ba, gai izan gobernu progresista bat egiteko eta akordatzeko benetako behar ditugun politikak, ez, aurrera ateratzeko, zerbitzu publikoak blindatzeko, pentsio duinak izateko eta blindatzeko baita ere, hainbat eta hainbat gauza ditugu mai gainean geratu direnak eta bueno, hor egon behar gara, ez. Errejonekin errezagoa izango litzateke azaroaren 11atik aurrerako gobernu progresista osatzeko alegina Iglesiasekin baino? Ba, euskalo, ez dakigu, ez? Agian Madrilen beste jokabide ezberdina izan du, eta bueno, hori da guk ezagutzen duguna, ez? Baina nik uste dute momentuz ikusi beharko dugu alderdiaren ibilbidea eta berarena ere bai. Azaroaren 10eko hauteskundeak errepikatu gerela jakin genuenetik, egia esan alderdi politikoen artean, bereziki Alderdi Sozialista eta Unidas Podemosen arteko errelatoaren lehiaren lekuko izan gara. Herritarrak ikusteko dago azaroren 10eko bozketak zenbat hautziko duen, baina zuk aipatzen duzun gobernu progresista horren aldeko izaten jarraitzen duzu, alegia berriro Unidas Podemosekin negoziatzearen aldeko izango zinatekezu? Bai, noski, claro. Bai. Eta ze oinarri jarri beharko lirateke orduan berriz ere porrot egin ez dezan negoziazioa? Hombre, ba, politikak. A ber, akordio bat egiteko lehenengo eta behin zuk hitz egin behar duzu politikari buruz. Hau da, zer egin nahi duzu legealdi batean eta hori ipini behar duzu mai gainean. Eta gero ze formulak erabiliko dituzu aurrera eramateko akordatu duzuna, bada bigarren, ez dakit, fase bat, ez, baina lehenengoa da hori politikei buruz hitz egitea eta hainbat gauza daude. Eta gainera, egon garenean gobernu efektibo batean, 10 hilabetetan, pilo gauza aurrera eraman ditugu Unidas Podemosekoekin eta baita ere beste alderdi batzuekin, ez, noski. Baina gure kide preferentziala edo nagusiena izan da Unidas Podemos eta nik uste dut alderdi progresistak izan behar direla horre egon beharko direnak aurrera ateratzeko. A priori gobernu koalizioarena baztertu egin behar dela iruditzen zaizu edo hori ere eztabaidatzeko gaia izan beharko luke Unidas Podemosek eskatzen duen bezala?
Bueno, nik uste dut oztopo bat izan dela, ez? Zin zara obsekatu gauza batzuetan, negoziaketan. Nik uste dut apur bat, eldutasun falta edo olfato politikoen falta egonda Unidas Podemosen partetik, ez? Ez dute, ez zuten ikusi ustaileko aukera, galdu izan zuten, eta ez dute neurtu, nik uste dut, ez? Eta, bueno, nik uste dut denok ikasten dugu, olako gauzak jasotzen direnean, bai Unidas Podemos, bai Alderdi Sozialista, bai gainontzeko alderdiak, eta nik espero dut azaroren 10-ko hauteskundeak pasatzen direnean, ba, guztiak heldutasun gehiago batekin ez dakit enkaratzea prozedura hori eta aurrera ateratzea gobernu bat, ze benetan behar dugu gobernu efektibo bat. Zuk Unidas Podemos ileporatzen diozu tematzea, baina Alderdi Sozialistak mai gainean jarri zuen inoiz gobernu koalizioaren aukera, gero tematu zen hori ezinezkoa zela baita ere. Euskadiko Alderdi Sozialistako militanteek ez dakit ulertu dute azkenean Alderdi Sozialistaren jarrera negoziazio honetan? Bai, bai, oso ondo, bai. Azarratu ziren asko, militanteak bai, jaso zeran zenean ustaiako investidura fallidoa, bai. Militanteak ulertu egin dute. Baina baita ere ulertzen dute gobernu progresista bat, ba, Podemosekoekin nolabait akordio bat egon behar dala, ez? Eta benetan politika beharrezkoa dela gai batzuk abordatzea, ez? Erreforma laborala, lan baldintzak, soldata, berdintasuna, pentsioak, hainbat eta hainbat gauza, eta hori bakarrik progresistak egin aldugu. Hortaz, programan jarri beharko lirateke aurrena oinarriak, negoziazio horrenak, eta gero erabaki programa hori aurrera eramango duen gobernuaren itxura. Baztertu gabe edo baztertuta koalizioarena? Bueno, nik ez nago Pedro Sánchezen oinetan, ez? Hori berak erabaki beharko du. Nik uste dut argi esan duela, ez duela nahi koalizio bat, baina nik uste dut garrantzitsuena dela esaten dudan moduan akordatzea politikak. Eta hori izan da, nik nire esperientziatik ikusita bai, beti funtzionatzen du asko hobeto akordatzea lehenengo politikak, eta gero akordatzen duzu nola eramaten duzu aurrera politika horiek, ez da ez justo alrebez egin dutena Madrilen, hor tematzea denbora guztian gobernu koalizio bat eta gero ezer ez atera, ez. Eta Eusko Alderdi Jeltzalearekin baretu dira urak zuk perfilez jarri izana leporatu eta gero? Baina ni ez nuen ezer leporatu, parkatu. Ezke nik uste dute interpretazioa apurtzu bet. Zer esan nahi izan zenuen orduan, gaizki interpretatu bali magenuen? Bueno, ba, nik hauteskunde kanpaina osoan eman nuen lelo batekin, eta zen esanez boto erabilgarriena eta benetako botoa Pedro Sánchez presidente izateko zen bozkatzea Alderdi Sozialistaren alde. Eta gero ikusi dugu, ez? Uztailean nortzuk, ze diputatuak, ze Euskaditik 18 diputatu irten dira, ez? Eta kongresuan eserita zeuden. Baina nortzuk bozkatu zuten alde, Pedro Sánchezen alde, investidura saioan, bakarrik Alderdi Sozialistako diputaduek, ez EH Bilduko diputaduek, ez PNV-koek, ez Podemosekoek. Orduan, zentzu horretan esan nuen, benetako gobernu progresista bat egiteko, berma bakarra edo bermatzen dugunak bakarrik gara Alderdi Sozialistakoak. Hori izan, ez dakit, da egia esatea, ez beste gauzarik. Iñigo Urkullu lehendakaria kontzertu politiko aldarrikatu zuen joan den ostiralean, legebiltzarrean, legealdiko azken osoko bilkuran, Euskal Autonomia Erkidegoaren eta estatuaren arteko harreman politikoak arautzeko, blindatzeko, ez da Alderdi Sozialistaren eredua hori. Hombre, baina hori danok dakite, ez? Da Alderdi Jeltzalearen proposamen bat, errespetagarria, eta gainera nik esan nion lehendakariari partekatzen ditugula helburua, ez? Eta helburuak, eta da blindatzea, kompetentziak, eta zentzu horretan beti sozialistok defendatu egin dugu lehenengo eta behin egitea erreforma konstituzional bat Espainian aukera hori izateko, baina, bueno, Eusko Legebiltzarrean gehiengo bat nahi zuen astea estatutuaren erreformarekin, eta guk hor gaude, ez, erreformaren lan talde horretan erreformatzen eta aportazioak egiten, eta zentzu, eta nik esan nion lehendakariari
bilatzeko, bion artean, bidea, helburuak lortzeko, baina bideragarritasunarekin, ez? Ze azkenean, ez badugu egiten erreforma bideragarri bat, azkenean frustrazio bakarrik lortuko dugu euskal gizartean. Eta nik uste dut hori ez dela bapez positiboa, ez? Eta nik oso argi daukat ez dudala nahi Katalunian jasotzen ari den enfrentazioa eta klima politiko txarra hemen Euskadin. Nik uste dut hemen asko sufritu dugula eta merezi dugu egitea, bueno, erreforma bat adostua eta bideragarria, ez. Azaroko zerrendei dagokionez, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan apirileko hautagai berberak proposatuko dituzue Alderdi Sozialistan? Bueno, bai, eta daukagu komite federala asteburu honetan zerrendei buruz hitz egiteko eta datorren astean bilduko dira zerrenden batzordeak aztertzeko zerrendak eta aprobazio azkena emateko eta gero erregistratzeko noski. Eta utzi dazu gaurko egunari lotutako prebizio bataz galdetzen, goreneko epaileek gaur aztertuko dute Franco desobiratzeko Espainiako gobernuaren eskaria kautelarki geldiarazita dagoena. Espero duzu baimen hori iristea? Oso gai gora pilatxua, eman da hori. Nik espero dut baietz ematea, ez? Nik uste dut. Ze garrantzia leukake honek? Hombre, nik uste dut memoria demokratikoa landu behar dugula. Eta monumento hori berridatzi egin behar dala, eta diktadore bat ez du merezi alako leku privilegiatu bat egotea, ez? Orduan ikuste dut jende pilo dago bere familiarrak asko sufritu dutenak diktaduran eta guda zibilean eta merezi dute holako gauzak lortzea, ez? Eta esan dudan moduan memoria demokratiko bat lantzea, hori bai egin behar duguna, bai Espainian eta bai lurralde guztietan. Idoia Mendia, Alderdi Sozialistako idazkari nagusia, eskerrik asko gaur Euskadi Irratian gurekin izatea. Zuei, eskerrik asko. Bederatziak jo